1939 eta 1975 urtean ohorezko hainbat titulu eman zituzten eta horiek denak bertan bera ustea erabaki dute altxamendu militarraren, diktaduraren eta gerraren gorazarrea egiten zutela argudiatuta. Alde batetik, Frankori emandako probintziako seme kutxunaren titulua kentzea. 1989ko uztailaren bateko erabakiaren bidez onartu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak eta hori indargabe uzten du gaurko erabakiarekin. Eta bigarrena, Frankoren aldundiko ohorezko presidente izendapena kentzea. Hauekin batera bestelako aintzatespen, ohore eta sariak ere kendu ditugu, baldin eta balio demokratikoekin batera ezinak baziren, eta altxamendu militarra, gerra edo diktadura goratzea ekartzen bazuten. Gainera, eskuin muturrarekin lotuta Donostiako udalak provokazio gisa argudiatu du ostegunean egitekoa den ekitaldi fascista bat. Zer gertatu da zehazki udane? Bai, joan den astean iragarri zuten ekitaldi fascista bat egingo zutela biharko egunean hemen Donostian, Askatasunaren hiribidean dagoen Kantabriko klubean. Bertan Jesus Longueira poliziak sinaturiko eta Ni olvido ni perdon liburua aurkeztu behar zuten. SND argitaletxe falangistak plazaratu duen liburua eta horren hitzaurra Martin Sáenz de Inestrillas neonaziak idatzi du. EH Bilduk Donostiako udalera eraman du gaia eta bertan udalak onartu egin du ekitaldia arbuiatzeko adierazpena. PP alderdia izan da aurka agertu den alderdi bakarra eta hori hala udaleko osoko bilkurak adierazpen horretan lehenengo puntuan onartu du ekitaldia provokaziotzat hartzea eta arbuiatzea eta bigarren puntuan berretsi du konpromiso irmoa duela memoria historikoarekin, antifasismoarekin, bake balioekin eta pertsona guztien giza eskubideekin. Hori hala Kantabriko klubean egin behar zuten liburuaren aurkezpena bertan bera utzi dute eta horren ordez Bilboko Ertzia hotelean egingo dute biharko egunean. Testuinguru horretan jardun koordinakundeak hotelaren aurrean biltzeko deia plazaratu du ordu laurden lehentxeago eta Donostiako liburu aurkezpena bertan bera gelditu bada ere, arratsaldean alderdi ederren beste ekitaldi fascista bat deitu dute eta bertan izango da Inestrillas neonazia edo eta beste zenbait buruzagi. Adigongo gara beraz biharko egunera eta gaiz aldatuta berriz udane ikusten gabiltza Urumea errekaren alboan zaudela hain zuzen inguruneari lotuta Euskal Herriko 5 ibai birnaturalizatzeko proiektua bultzatu duten. Zer da zehazki egingo dutena? Bai, alaxe da, Europako funtsekin finantzatuko da proiektu hau eta Euskal Herriko 5 erreka edota ibai birnaturalizatu nahi dituzte. Horien artean dira Oria, Errobi, Urdazuri, Bidasoa eta hemen atzean ikus dezakezuen Urumea ibaia. Helburua egoera zailan dauden arrainen habitata hobetza, besteak beste ibai horietan dauden presak kenduz eta aldapa batzuk eraikiz, haien bizizikloa, hau da, arrainen bizizikloa, egoki osa dezaten. Horretarako adibidetza dugu izokinen kasua esaterako, atzerantz egin behar dutelako eta presa horiek saltatu eta hori ala aldapa horiek bere biziziklorako egokiak izango dira. Horretarako esan bezala gizakeak sortutako oztopoak kenduko dituzte eta presa horiek eraitsi eta aldapa batzuk sortu. Horren adibidetza dugu Urola ibaian burututako proiektua. Ikus dezagun.
Eta bukatzeko Donostian zaudela aprobetxatuta udane, de bizik, hirian alokagai dauden bizikletek, 162 inguruko hazkundea izan dute bidaietan, badaxetasun gehiagorik? Bai, Donostiako udalak argitaratu du albiste hau eta debizi bizikletak alokaitzeko zerbitzuak 162ko hazkundea izan zuen 2022 urtean, zehazki 2022an 787.000 bidaia erregistratu ziren, horiek duela 2 urte baino 300.000 bidaia gehiago dira, 162ko hazkundea izanik, eta horrek esan nahi du 96.000 kilometro egin zirela 2022 urtean debizi zerbitzuaren bitartez. Horiek 205 kilometro dira eta aipatzekoa erabilera handien ematen dioten adintartea 26 eta 35 urteko biztanleak eta herritarrak direla. Ondo da, udane, honekin hemen utziko dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, mi esker zuei. Bada memoria historikoa hitz egiten hasi gara eta horrekin lotuta bada berri gehiagorik. Beste 4 kereia aurkeztu dituzte erregimen frankistaren krimenengatik. Memoria demokratikoaren legeak nazioarteko itunak betetzera derrigortzen du eta auzitegiei eskatu diete kereiak aintzat hartzeko diktadurako torturek eta krimenek ez dutelako preskribatu adi. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako 4 kereia aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereiaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaina, Maria edo Julio Pachecoren aurkako torturak dira. Kereia horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1963ko ekainean. 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaieretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez, emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu. Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die. Horrez gain Iruñatik Gasteiza salton, ez aurrera ez atzera egon onutik Martxoak Hiru Elkarteak eta Memoria Garak bide eman diete biktimen oroimenezko zentroaren fundazioaren estatutuei elkarte memorialistek jakinarazi duten oniritzia eman diotela instituzioek urtarriaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horren bestez itxitzat jotzen dituztela memoria gunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua eta azken asteotako deiak, mezuak eta dokumentuak trukatzeko fasea. Martxoak Hiru Elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jotzen du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Astelehen honetan batzarrean onartu zuten proposamena eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere erakundeek dokumentu horri izaera definitiboa edo behin-betiko eman zioten eta horrela onartuta orain Martxoak Hiru Elkarteak eta Memoria Garak itxitzat jotzen dute negoziaketa fase hau eta argi eta garbi esaten dute orain ardura guztia dagoela
erakundeen teilatuan, eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. Lehenik eta behin 2021eko hitzarmena martxan jartzea, edukiak eta sinatzeko gehienez 6 hilabete dituzte. Bigarrenik, helburuei dagokienez ikuspegi dinamikoagoa eta etengabe eguneratzen dena gehitzea eta maila guztietan egiaren, justiziaren, aitortzaren eta erreparazioaren eskubideak aldarrikatzea. Azkenik, martxoak 3ko biktima batek ez du fundazioaren ohorezko zuzendaritza kargurik beteko, baina horren ordez, lehendakari ordetza karguan izatea onetsi dute elkarteek. Bestalde, azken egunotan Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Gaiz aldatuta berriz, Ipar Euskal Herrira begira, Seaskako 21 guraso eta langilek ekintza egin dute Bordeleko errektoretzan. Frantziako Hezkuntza Ministerioak hizkuntza gutxituekiko eta bereziki euskararekiko duen politika baztertzailea salatzeko. Basoa eta brebeta euskaraz pasatu ahal izateko aldarrikapenari Parisek erakusten dion isiltasuna eta mespertsua deitoratu dituzte ikusi. Aspertuak dira egoerarekin, anartean gazteak pasatu behar dute brebeta eta basoa, ondoko hilabeteetan ez dute erantzunik, hori jasangaitza da, orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea, eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespretsua erakusten haukute, beraz, gure blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Haiek blokatzen dute, beraz guk, bai semurikoki blokatzen dugu, eta Bizanifo janderearekin eta Bordaleko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat basoari buruz, brebetari buruz, Parisetik. Eta ez paliman dugu erantzunik, ebe urgunago joanen gira, eta behar dute jakin presgirela orain. Azperketak, euskaraz! Azperketak, euskaraz! Aldiz Euskara eta ikastolak mintzagai 2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizar herri ikastolari egokitu zaion eta maiatzaren 21ean 3. ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia Ondarroan. Ibilaldia ez da egun bakarreko jaialdia ordea eta urte osoan garatuz doan proiektua denez, gaurkoan 51. ibilaldiaren kanta eta bideoklipa aurkeztu dute Bilbon. 3 hilabete baino ez dira falta Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Benetan harritxu nintzun, zemat jente etorri izan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da horretxek, ez? Zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan ni horretxaz galditzenaz, oso bereziz izan da.
Eta Bilbon garela Euskara Izpiden, Euskararen interpretazio zentroa berritu du Bizkaiko Foru Aldundiak, bada hain justu gaiari heltzeko eta proiektua hobeto ezagutzeko. Kameraren beste aldean dugu Jordana Akasuso, Azkue Fundazioko zuzendaria eta Euskararen etxeko kudeatzailea. Kaixo, Jordana. Kaixo. Tira, bota dugu lerroburua ez, Euskararen interpretazio zentro berria du Bilbok, beraz, konta iguzu zer beharri erantzuteko egin duzuen aldaketa? Beno, proiektua ez da berria, 2004 urtean lehen aldiz ireki zituen ateak, Euskararen interpretazio zentroak, baina ia 24 urte pasa ondoren, argi eta garbi esan dezakegu gauza asko kontatzeko daudela, eta batez ere gauza horiek era ezberdin batean kontatzeko garaia iritsi zela. Eta, kasu honetan, azkenengo berrikuntza honen bitartez, lortu nahi izan duguna da, aurreko erakusketak faltan zuena konpontzea edo horri buelta bat ematea. Eta, proiektu honetan lortu nahi izan duguna da, aurreko erakusketak zuen agian ikuspegi historiko, etnografiko eta hezkuntzari lotutako hortik, ihes egin eta bisitarien esperientzian oinarritutako erakusketa bat eskaintzea. Beraz, esperientzia horretatik egingo zaio ekarpena euskarari eta herritarrek euskararekin duten harremanari? Hori da, gu oso kontziente gara euskara jakin-mina, jakingurea sortzen duela, eta erakusketak badauka bere oinarri zientifiko eta oinarri zurruna, baina horrek ez du esan nahi informazio guzti hori era jostagarri eta gozagarri batean eskaini ezin daitekeenik. Orduan, planteatzen dugun kontakizuna optimista da, itxaropenez betetakoa, azpimarra jartzen du orain arte egin dan lan guztian, eta baita ere pentsaraztera bultzatzen gaitu. Eta bukaeran, erakusketa honen bukaeran, adierazten dira, euskarak ere gaur egun dituen erronkak, eta erronka hoien parte izatera gonbidatzen gaitu. Beraz, zehazki ez, zertara hurbildu behar da herritar bat horixe ezagutzera ez, zerekin topatuko da bertan? Beno, planteatzen dugun bizita eredua zentzumenetan oinarritzen da, hau da, ohituta gaude agian euskara irakurtzera, askotan ere euskara entzutera, zaila izango litzateke euskara usaindu eta dastatzea, baina bai euskara sentitzera gonbidatzen ditugu. Badauka parte zientifikoago bat, eta hor adierazi nahi izan duguna da gaur egun euskarak duen bizindarra, eta bizindar hori adierazoteko edo bizindar horren azalpena emateko egun euskararen inguruan ditugun adierazleak erabiliko ditugu, bai euskararen adierazle sistema, zein inkesta soziolinguistikoaren emaitzak, edo soziolinguistika klusterrak eskaintzen dituen datuak, sare sozialetako datuak, hau da guzti horien bitartez gaur egun euskara nola dagoen eta ze bizi indar duen ikusi ahal izango dugu, baina baita ere euskararen ibilbide historiko bat planteatu dugu, hainbat eta hainbat dira aipatu daitezke esan hitoak edo momentu garrantzitsuak danak aipatzea ezinezkoa izan da, baina uste dugu esanguratsuenak bertan ageri direla. Zer gehiago, beste parte batean hitz egiten dugu nola euskarak inguruan izan dituen kulturetatik hitzak jaso dituen, baina era berean euskarak ere inguruan izan dituen hizkuntzei, batez ere gaztelaniari, ekarpena egin dion, eta baita ere beste espazio batean baditugu euskaraz maitemindu diren zenbait pertsonen testigantzak, hau da zergaitik beraiek autu hori hartu duten euskaraz beraien lana garatzeko, edo bertan daudela, zein atzerrian daudela euskararekin jarraitzeko. Orduan, badago ibilbide
nik esango nuke interesgarria, adin tarte ezberdinetarako egokitua, ezagutza maila ezberdina duten pertsonentzako egokitua, eta, euskaldunok garenak harro sentitu gaitezkeen erakusketa bat antolatu dugu. Beraz, badira horrez, hainbat gauza eskuartean dituzuenak, beraz, herritarrak euskararen etxea ezagutzera bertatu daitezen mezua zabaldua dugu ere, beraz, honekin ere hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker Jordana eta hurrengora arte. Zu hori, eskerrik asko, laster arte. Bada euskararekin lotutakoak aipatuta ekonomia arlora egingo dugu orain jauzi, izan ere soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko eguna da gaurkoan, eta horren arira soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñean. Gaur mobilizazioetan sindikatuak aldarrikatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan hartu behar dela emakumeen diskriminalizazioa. Eta era berean, sexuaren araberako lan banaketarekin amaitzeko neurriak eskatu ditu Labek. Gainera, soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunaren karietara 2024ko martxoaren 8 jai eguna izatea proposatu du Idoia Mendiak, Eusko Jaurlaritzako lehendakariorde eta lan eta enpleguko sailburuak. Lehendakariordeak gogorarazi du emakumeen kontratazioa sustatzen ari direla, sektore maskulinizatuetan eta hobeto ordainduetan, eta era berean estrategia bat diseinatu nahi duela gizonak sektore feminizatuetan sartzeko. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñean. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argira atera zituen. Tartean gizonezkoek batez beste 23,5 gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio egun sexuaren araberako lan banaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarduten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Bada, honekin ekonomia eta gizartarloko gaiak aipatuta, kultura arlora egingo dugu salto, izan ere Irati Agirre Azkuenaga kultura aditua dugu kameraren beste aldean datozen aste, egun eta hilabetetako kultur programazioari heltzeko. Kaixo Irati. Kaixo Karo, eguerdion. Eguerdion, tira, jarraitezen iristar diren datei begira eta kulturari helduta bada zer eginik izan ere. Esaterako, eta agian hau komunikazioarekin lotuta bereziki, Parentesi podcasten festivalaren lehen edizioa aurkeztu da orain gutxi, martxoan izango da hau, ez da zer berri dakar honek? Bai, Parentesi podcast festivalaren lehen edizioa da urtengoa, martxoaren 2tik 4 bitartean egingo dena, eta dagoeneko astelenetik Spotify podcast eta streaming plataforma horretan ere eskuratzeko aukera duguna. Parentesi festival honen lehenengo edizioan, lehenengo programan, Muriel Rukeiser idazlearen eta aktivistaren esaldi bat hartu dute lelo gisa. Ez da mundua kontakizunek eratze dute, sortze dute, eta ez atomoak. Eta lelo horrenpean, podcastina eta batez ere pandemia garaian ere inbeste ugaritu ziren podcastinak eta audio plataformak balioan jartzea dute helburu, eta ertz desberdinetatik sortutako kontakizunei ere zabalpena ematea, ezta pentsamendu kritikoa sustatzeko, eta kontakizunen bidez ere besterako espazioetara iristeko. Egitarauari dagokionez, hasiera emateko Oier Arantzabalen Artxipielagoa izango da, eta Beatriz Serrano eta Guillermo Alonsoren Arsenio Kabiar. Aipatzekoa da, ondaz, 2023 sari horietarako dagoela izendatuta Oier Arantzabalen Artxipielagoa, soinu diseinu onenari dago diseinatu, dago berez aipatu dute sari bezala, eta podcast honena Estatu Espainiarreko hizkuntza ofizialetan. Horrez gain, egongo dira bestelakoak, adibidez, hainbat gaien inguruko mahai ingurua, efektuak nola erabili kontakizunak sortzeko, ez bakarrik hitza, baizik eta isiltasunak ere soinu kontakizunetan daukan garrantzia,
eta saio guztiak Koldo Mitxelena kulturuneko areto nagusian izango dira. Beraz, bertatik ere zuzenean jarraitzeko modua izango da, esan bezala datorren martxoaren 2 aurrera. Eta musikarekin lotuta bestaldetik, ez Nafarroako eszenak oholtza berezia izango du Iruña Rock jaialdian. Bai, soinuarekin jarraituz eta kasu honetan musikarekin, ez da zuzeneko musikarekin, 15 taldek hartuko dute parte Iruña Rock jaialdian, martxoan 31 eta aprilaren batean ostirala eta larun batez egingo den jaialdi horretan. 5. edizioa du aurtengoak, eta antolakuntzak, dagoeneko aurkeztu du kartela, esan bezala, 15 talde igoko dira oholtzara, Nafarro Arenako oholtzara, ostiralean, 31an, besteak beste Xutagar, Kaotiko, Banda Basoti eta Lier izango dira talde horiek, eta larun batean berriz esaterako Untza, Lagrimas de Sangre edota The Lizards taldeen txanda izango da. Jaialdiaren formatua aurreko edizioen antzekoa, barra bat eta jateko guneak ere egongo dira, ez da bakarrik musika zuzenean, baizik eta, espazio desberdinak aktibatuko dira, espazio desberdinak egongo dira kontzertuak eta horrek ere emango die jaialdiaren nolabaiteko dinamismoa. Jaialdiaz gozatu nahi duten persona guztien etorrera errazteko, gainera antolakuntza joan etorriko bidaiak antolatu ditu hainbat tokitatik, hainbat Nafarroko eta Arabako batez ere hainbat herrietatik, eta edizio berri honetarako abonuak eskuragarri daude jada baita, norbaitek eskuratu nahi izan eskero web orrialdean bertan, Iruña Rockeko web orrialdean, 75 €, bi egunetakoak eta egunetakoak 37 €. Oso ondo, eta Iruñan garela antzerkiarekin lotuta bada zer aipatzeko Irati? Bai, Iruñan bertan baita ere, jarraituko dugu bertan, baina kasu honetan musikatik antzerkira salto egingo dugu. Irri ziklo Iruñako euskarazko umore zikloari emango diotelako hasiera, datorren ostiraletik aurrera. Martxoaren 3 bazat 29 egingo da, Irri ziklo izeneko euskarazko umore zikloa, Iruñako Nafarroko antzerki eskolan, Iruñako Alde Zaharrean kokatutako Nafarroko antzerki eskolan, arratsaldeko 7 izango dira orotara 4 emanaldi programatu baituzte edizio honetan, eta hasiera emateko, zikloari martxoaren 3 hasiera emateko, Anton Telleriak nekatuak, bakarrizketa egingo du barkatu. Bakarrizketa honetan, euskararen zuzentasunaren eta oro har zuzentasunaren mugak esploratzen saiatuko da antzesleak kasu honetan, eta badakigu Anton Telleriaren kasuan, barre egitea, dala helburu bakarreta eta sakratua nolabait antzeslan edo bakarrizketa honetan. Martxoaren 9 zikloak euskarazko antzerki improvisazioari egingo dio lekua, impropestakzioa deitu diote obra honi, Xavier Clamarike, Garazi San Martinek eta Xavier Artiedak. Eta bertsolari hoien bizkortasunari helduko diete ikusleek proposatutako gaiegi heldu, eta hortik esan bezala improvisatutako antzeslan edo piesak taularatzeko. Gainera, eta oso polita izango segurazki, Artek zuzeneko musika eskainiko du, esan dako 3 bertsolari horiek, publikoek eskainitako gaien inguruko piesak sortzen dituzten bitartean. Eta programatuko den 2. ikuskizuna Jon Plazaolaren Irabazi izango da, martxoaren 22. Gaia, badakigu egungo gizarte kompetitibo, krudel eta fidakaitz honetan, personaiak, Felix eta personaiak kasu honetan, saiatuko da esparru eroso bat sortzen eta ikusten baita ere esparru horrek nora eramaten duen, batez ere da, bere bizitza nolabait ikuspegi patetiko eta edo bere bizitzaren ikuspegi patetiko hori justifikatzen saiatuko da, kasu honetan ere umoreari helduta egingo dio horri Jon Plazalok. Amaitzeko, zikloa martxoaren 29an, Beatriz Tegizabalen Mamma Mia bakarrizketa ikusteko aukera izango dugu. Kasu honetan, ikuspegi feminista txertatzen duen bakarrizketa da, emakumeen sentsazioi, sentimenduei, haserrei, presioi eta horrelako gaiei baita ere men egiten dira edo ikuspegi erradik heltzen diena. Eskolako webgunean daude dagoeneko sarrerak salgai, 5 eurotan, eta 4 ikuskizunetarako abonamendua ere erosteko aukera dute dagoeneko ikusten entzulek, beraz, animatu, Irri ziklora Iruñan. Irati, denbora dela eta minutzi behar dugu konexioa ere, badira kontu gehiago, laster helduko diegu, eskerrik asko gaur gurean izatarren eta hurrengo arte esan bezala. Oso ondo, eskerrik asko zeuri, Karol.
Tira, eta gaurko magazineko lehenbiziko atalonekin bukatuko dugu orain, eta laster bueltatuko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, hain zuzen ere Miren Etxebeste Elkarrekin Podemos Ezker Anitza eta Aliantza Berde koalizioaren Gipuzkoako aldun nagusia izango dugu bertan, beraz ez zaitezte urruti joan. Gora doa, asfaldiko errepika, kapitalismoa ozonoa, Wall Street karbonoa. Langilearen zat, neurriak, murrizketak eta trabak, eta elitea elikatu. Immigrazio masiboa nunda integrazioa, kresian konzentrazio esparrua. Batzuentzat egazkin pribatua, besteentzat plastika zaharrezko barkua. Kaixo goiregea, eta ondala paratazte eta genuen gure single berria amaitu baino lehen. Eta, Amaika Telebistan bizi musika programan ikusi ahal izango ze bideoklipa, eta, espero dugu gustatzea. Seguro nago baina gero ez, biozkate dio baietz, batu garen bitima bestein, zoria ez dala beharrez. Txamenduak buruari milaka huelta, urtea bete du minutu batean, gertatzen ez denaren esklabua, ordu txikitan kateta mamuak, harima baten korputzean aztu zaizu zure azentzea, utxetik hastea, botea kontrolatzea. Seguro nago baina gero ez, biozka bate dio baietz, batu gore bitima bestein, zoria ez dala beharrez. Seguro nago baina gero ez, biozka bate dio baietz, batu gore bitima bestein, zoria ez dala beharrez. Itzekin, mina baintzen, ezkontza hori ez duzu lertzen, amaitu, baino lehen, hasiera berriak irudikatzen. Bademoraz, autoespazio, uzaroan etxean ozgiro, zirkulua itxita akatsak, birziklatzera konderatua. Bada, 12:00 pasata iritsi daguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean Miren Etxebeste daukagun, Elkarrekin Podemos Ezker Anitza eta Aliantza Berdetik sortuen koalizio horretatik, Gipuzkoako makila eskuratzeko lehian sartzear, edo bertan hortze zaudela, ondo etorri. Bai, eskerrik asko, bai. Tira, Irungo udalean ere aritu zara azken legealdian, gerosiago erreparatuko diogune batez horri, baina hasteko konta iguzu nola sentitzen zara erronka berri honen aurrean? Goguakin sentitzen naiz. Eta gaina, zerikusi handia daka baitare udal gobernu batean egondako esperientziatik udaletan ikusten dugu zein neurritan baldintzatzen gaituen gure bizitza eta gure aukerak eta gure gaitasunak ere bai aldunditik erabakitzen direnak, erartzen diren erabakiak. Eta orduan, ikusten da, nabari da, asko udal mailan ere bai, eta begibistakoa da, erresa da, gaina galdetuta beste udalerri guztiei, zer nolako desoreka sortzen dene bai lurraldean diruen banaketaren bitartez eta baitare zergain bitartez eta aldundian, ez? Eta desoreka hori konpontzeko ere bai, nola ez, aldundira jo beharko da, Gipuzkoaren desoreka konpontzeko. Eta orduan ilusioarekin eta gogoakin.
Hori ondo dago, ez? Berezik horrela heltzea, ez? Erronkari. Eta aldundia aipatuta, ez bada berri bat, atzo bertan jakinarazi zigutena, edo bueno, ez? Entzuna izan zena, eta hau da, Gipuzkoako Foru Aldundiak Semekutunaren tituluak heldu diola Franco diktadurari, ez? Nola jaso duzu zuek berri hori? Pozez, baina baitare pentsarazi behar dugu, ez? 47 urte pasatu behar izan dira. Ia mende erdia horrek gogorarazten digu zenbat urtetan, ez da trantsizioa egon eta demokrazian, hainbeste urte egon da ere, gure instituzioetan eta egon direla frankistak izan direnak eta horrelakorik egitea moteldu oztopatu dutenak ere bai. Orduan, behar izan dira 50 urte eta ziur asko baitare belaunaldi aldaketa bat hori lortzeko. Pentsarazi daiteke ere bai, zergatik hainbeste denbora Euskadin, ez? Horrelako zer gertatzeko, galdu beharko zaio ere bai, EAJari eta PSeri zergatik behar izan duten hainbesteko denbora horrelako erabaki bat hartzeko, ez? Demokratikoak izan da eta bendi defendatu izan da ere bai, memoria egin behar dela, demokrazia babestu behar dela eta trantsizioa erabat osatu behar dela, zergatik itxaron duten hainbeste, ez? Ni galdetuko nieke, ez dakit, izango dituzuten hemen galdetzeko ere, baina galdera hori botatzen diet, ez? Zergatik itxaron duten hainbeste. Ganera hortxe geratzen da, eta erantzunaren zain bueltatuko gara, ez? Hauteskundei begira, izan ere, maiatzera begira koalizioan aurkeztu zarete ere, ez? Zer berri daka horrek? Gu beti hasieratik jaio ginenetik hasi ginen beti indarrak batzeko helburuarekin, ez? Argi dakago gure espazio politikoa anitza dela eta aniztasun hori jasotzen duna hautagaitza izan behar duela aurkezten duguna edozein instituziotarako, ez? Eta espiritu horrekin jarraitu dugu eta gero frogatu dugu ere bai, hauteskunde koalizioak osatzeko momentua iristen denean sortzen ditugula. Hemen Euskadin gainera, beste lurralde batzuetan, baino lehenago eta hobeto, askotan esan daiteke ere bai, baina horrek ere bai, gure osasun onaren isla dela, uste dut, eta hori da azken batean, eta baita ere, 3 alderdi elkartu gea, eta baina nola ez, gure espazioa zabalagoa da, eta badakigu elkarteak, kolektiboak, plataformak, mugimenduak, herri plataformak ere bai hor daudela, gure gure helburu berarekin aurkezten direla eta defendatzen dituztela beren helburuak, beren xedeak orduan hoiekin ere bai harremanetan gaude. Agian ez dira sigletan agertzen, baina elkarlana hor dago eta bilera mordoa egiten ere bai eragile guzti hoien babesa jasotzeko eta baita ere elkarlanerako bideak irekitzeko eta sendotzeko. Horri tiraka zure hautagaitza ez Donostian aurkeztu zenutenetan eredu berri baten beharraz aritu zinen, ez lehen bota dituzu hasieran gako batzuk, ez hautagaitzari begira, baina zein eredu da hori, ez Gipuzkoara begira? Gipuzkoara begira eredua, Gipuzkoan behin eta berri osatzen dugu guk eta baita ere esaten dute hainbat txostenek, besteak beste, desberdintasun soziala gero eta sakonagoa dela, gero eta handiagoa dela, gaina desoreka lurraldean ikaragarria da, hainbat herrien eta hirien aldean, eta hori konponduko duen eredu bat, ez bilatu behar dugu, erabat. Publikotasuna defendatuko duna, zerbitzu publikoen kalitatea babestuko duena, merkantilismoaren gainetik. Uste dugu zerbitzu publikoak dexente kaltetu direla, okerrera egin dutela, kasu askotan, eta horri buelta eman bartzaio. Zerbitzu publikoek azken batean dira Gipuzkoako herritar guztiak berdintasun batetik, herritar guztien berdintasuna bermatzen duza dutenak, ez? Egin batean, denek baldin badazkagu, oinarrizko zerbitzuak bermatuta, gero, bakoitzak bere bizi proiektuan aurrerago, gorago, edo iritsi daiteke, baina behintzat oinarria berdina izan behar du herritar guztientzat. Eta hori da gure ereduaren bitartez bilatuko duguna. Desberdintasun soziala, buelta ematea, desberdintasun hori konpontzea, eta
batik bat duela gutxi aipatzen nuen ere bai, ez? Gero eta askoek esaten dute defendatzen dugula beti klase baxuena. Klase ez da baxuenak defendatu behar dira. Baina baita ere gu eredua aurkezten dugunean nahi gara esaten ere bai klase ertaina defendatu behar dela. Klase ertaina desagertzen ari da gure lurraldean. Gero eta pobretuagoa da gizartea, inflazioarekin baita ere, gero eta kaudimen gutxiago dakate gure familiek, eta hori gure lurraldearen kalterako da, erabat. Gure aukera ekonomikoak hazteko, aurrera egiteko aukerak murriztu egiten dira, zenbat eta pobretuago egon. Orduan, klase sozial ertaina babestu behar da, indartu behar da, klase sozial baxuak defendatzen ditugu, RGIa hor dago, gutxieneko diru sarrerak ere bai igo ditugu, hain zuzen ere langile pobrerik egon ez dadin, mesedez, hori izan da nik uste azken 10 urteetan izan dugun arazorik larriena, langile pobreak izan ditugu gure artean, eta gu irixi behar izan geha koalizio gobernu batera hori konpontzeko, eta hain 1.020 euroko gutxieneko diru sarrera dakago ja bermatuta, aurten, urtarriketik aurrea, eta baina horri ere bai gehitu bartzaio, hortik aurrea ere bai desberdintasunak badaudela hortik gora, eta hoiei buelta eman bartzaile. Bai ez, eta hortira desberdintasunak aipatu dituzu, desorekak ez, eta Gipuzkoara begira zein da egoera ez, nolako, azken legealdian ez, Jotaren esku izan da, eta nolako Gipuzkoa utzi du holanok? Esan da bezala gizarte, zerbitzu publikoak ahulduta, gero baita ere ez dugu uste benetan defendatu ditunik Gipuzkoaren interesak zerga bilketari dagokionez. Horren isla dakagu hain zuzen ere duela gutxi iragarri denez, estatu mailan atera dugun zerga berezi horri esker zenbat diru iritsiko denez, zenbat gure zerbitzu publikoen onerako ez, 100 milioi euro gutxikora bera bilduko dira 2 urtetan Euskadin, eta horietatik Gipuzkoan zenbat gehatuko dira 40 milioi. 40 milioi Gipuzkoa oso baterako. Eta banatuko dira baitare, fofinaren bitartez, herrien bitartez, orduan, herri txiki ez zaie sosik iritsiko. Hori ez dago ongi. Hori zazken batean, herriek eta udalek lan ikaragarria egin dute pandemian zehar eta egiten dute baita ere gure oinarrizko gure gizartek zerbitzuak bermatzeko eta horrek karga ikaragarria sortzen du ekonomikoki eta orduan herriei ere bai iritsi bartzaie hortikan biltzen dena. Ez dugu lertzen zergatikan aplikatzen zailan aritmetika berdin-berdina jasotzen den diru guztiari. Kasu hau, diru sarrera hau, ezoikoa da, orduan zergatikan banatzen da ohiko moduan. Kontuan hartu da baita ere, ohiko moduan beti Gipuzkoak altzaile geratzen dela, eta ikusten dugu gero konpentsatu egin bertzaiola urtero, badagoela funtsu bat konpentsatzeko, ze orokorrean biltzen duena baino gehiago gastatzen du, baina gaizki banatzen delako biltzen dena orokorrean Euskadin jasotzen den diru guztia. Hori konpondu behar da, zerga bilketa gaizki dago, eta gero banaketa ere bai, ez da orekatua erabat. Eta azken batean hiri handiek besteek, baino proportzioan askoz gehiago jasotzen dute, eta gero zerbitzuetan ez da oreka hori, ez da desoreka hori konpontzen. Bai, ez da, eta zergak aipatu dituzu, lehenago ere soldata, ez gutxieneko soldata bera, ez da, koalizio gobernu horretan ere feminismoarekin, talakoekin, pultsua hor erabate hartu izan duzu, eta zuk ere eskatu duzu edo nahi izan duzu, eta horrela aldarrikatu duzu, Gipuzkoarako ere gizarte berdinzaleago bat eta feministago bat nahi duzula. Bai, eta hori azmarratu, feminismoari buruz egiten duguna nahi gaitz egiten gizarte berdinzale baten alde. Zuzen ere, badaude hainbat oso argi adibidez, sektore ekonomikoak, mundu guztia azkagu, ez dakit hirigintza, eraikuntza, zaintza lanak eta horrelakoak, eta badaude erabat feminizatuta dauden lanak, ez? Eta lanbide horiek normalean oso egora lan baldintza txarretan daude, normalean gutxieneko soldata jartzen zaie, ez dakigu zergatik, zergatikan, norbaitek azaldu beharko du, zergatikan etxeko zaintzaile batek obratu behar duen gutxieneko soldata,
eta igeltsero batek hori baino gehiago. Kualifikazio maila ez da askoz ere altuagoa besteana, bile dakate beren sektorean kualifikazio maila nahiko antzekoa, baina batek askoz gehiago kobratzen du bestea baino. Zergatik, hori dago, hor dago jendearen araberako soldata arrakala, ez? Eta hori konpondu behar da. Feministatuta dauden sektoreak sektoren duintasuna bermatu behar da, lan baldintza horiek hobetu behar dira. Eta hori da azken batean defendatzen duguna, ez? Ongi dago esatia, zenbat, normalian gizonenak izan diren ogibideetan emakumeak gero eta gehiago txertatu behar gehala, dudarik gabe, baina normalean emakumeenak izan direnetan ere bai gizonak txertatu behar dira. Desoreka hori ere bai konpondu behar da pixkanaka, eta nola ez, soldaten bitartez hori konpontzen da askotan. Normalean aukeran, inork ez du aukeratzen soldata basuena daka lanbidea, ogibidea, ez? Orduan hor ere bai badakagu zer esana. Adibidez, herrietan ikusen dezakegun adibide bat oso sinplea garbiketa da. Kale garbiketa maskulinizatua da eta eraikinen keza garbiketa keza feminizatua. Eta soldata desberdintasuna 25%koa da, gizonen alde. Batek azaldu dezake zergatik kalea garbitzea 25% gehiago ordaindu behar den eraikinak garbitzea baino, edo zergatik ordaindu behar den 25% gutxiago eraikinak garbitzea, kalea garbitzea baino. Hor badakagu adibide bat, feminismoaren bitartez konpontu daitekena. Esan genuen, genero perspektibarekin aplikatzen derinean politikak hori konpondu behar daiteke. Eta hori da feminismoaren bitartez aldarrikatzen dena politikan. Beste esparru batzuetan, beste gazatuk, baina politikan feminismoa bultzatzen da horrelakoak konpontzeko. Bai, ez da injustu gaurko eguna da, soldata arrakalaren aurkako eguna, nolabait esaterren zehazki ez izena nola den, eta horri doia mendiak, ez, egunaren karietara esan du martxoaren 8, ez, jaiegun izatea proposatzen duela. Bai, bueno, ikusi genuen duela 2019 izan zen uste dut, benetan martxoak 8 hartu zuenean ikaragarriko, potentzia bat bihurtu zen batian egunura, baina batez ere greba orokor bat deitu zelako, eta orduan kaleak bete ziren emakumez, eta eslogana oso argi zegoen, gu gelditzen baldin magea, mundua gelditzen da, ni planto. Eta ez dakit jaieguna, nik uste dut, hobe dela grebaren espiritu azgaltzea, ze jaieguna daudena, adibidez, maiatzaren bata langileen eguna, azkenean jendeak hartzen du jaiegun bat bezala, eta ez grebarako edo aldarrikapenerako egun gisa nik gehiago defendatuko nuke eta eskatuko nuke berriro sindikatuek greba deitu dezatela, egun horretan, greba orokor bat, ze horrek bai markatzen du aldarrikapen bat ez dagoela horren atzean, eta da, emakumeak gelditzen baldin bagea, zaintza lanak gelditzen baldin badia, mundua gelditzen dela. Eta horretaz aparte ez, ekologismoari ere heldugura izan diozu, eta justo Gipuzkoan ez, egia da, azken aldean hainbat albiste ikusi ditugula, agian ingurumenarekin lotuta ere ez, izan erraustegia dela ez dela, gero energiarekin parke eolikoak hor, justo Gipuzkoan bada lana egiteko ez da. Bai, ekologismoaren aldetik dudarik gabe trantsizio ekologiko baten alde egin behar dugu eta hor badazkagu erronka handiak. Eta lurralde plan bat egin behar dugu, plangintza bat, hor dagona, nik uste lantzen nahi dira, baina ez dute inoiz argitaratzen edo bukatzen, eta da nola banatuko dugu lurraldea baitare parke eolikoak eta bestelako instalazioak ongi kokatzeko. Ez zuzen ere, zein kokaleku diren egokienak kontuan hartuta baita ere bioaniztasunari kalterik gutxiena egitea, bermatzen dela, ziurtatzeko. Eta penarekin eta baita ere kezka handiarekin hartzen dugu nola kanpo enpresa batek erabaki dezakeen zein menditan jarri nahi duen bere instalazioa, Norvegiako enpresa batek, edo Suediakoa, edo berdin zein herrialdekoa, etorri daitekeen gure lurraldera eta esan mendi honen txontxorran jarriko ditut ez dakitzen bat dorre eoliko, haundilena daudena gainera ezagaitare, eta berdin zait bioaniztasuna bere interesa delako hori eraikitzea, eta gero baitare instalazio hori hainbat urtetan Iberdrolaren eskuetan geratzeko. Eta hor, herri horietan baitare, eta hau, aipatuko dut, EH Bildu ez dela horren aurka agertu.
uste dulako trantsizio ekologiko bat egin behar da, eta orduan ezin dela parke eolikoen aurka egin. Nik uste dut parke eolikoen aurka ez dela egin behar, baina aztertu behar da lehenbizi lurraldea eta nun ezarri behar diren. Hain zuzen ere esan dudan bezala, bioanistasunari kalterik gutxiena eragiteko. Agian kokalekuak egokia dira, baina ezin du kanpo enpresa batek erabaki hori. Hori gure lurraldearen erabakia da, nun kokatu gauzak eta nun instalazioak. Zubietako zarroztegiarena, hori ja, ikusiko ditugu, ze gutxi gora bera, ja hasi dira, gero eta txosten gehiago agertzen, salaketak egon ziren guraso sor dago, eta eskertu bartzaile egin duten lana, eta ez dutela amore eman, eta kutsaduren jarraipena egin dutela, detetatu dituztela, txostena bilatu dituztela, EHUko ingenierien laguntza lortu dutela baitare txosten bat ateatzeko, eta ikerketa serio bat eta sendo bat egiteko. Eta atera diren egiak, gainera, egia dira, empirikoak, oso kezkagarriak dira. Ez zen ere, islatzen dutena da, zubietako instalazio hori, hasieratik gaizki egina dagoela, araudia ez duela betetze, hainbat mila geldialdi baino gehiago egin ditula, eta geldialdi bakoitzean isurketak egon direla, toksikoak, gainera, bertara eramaten diren hondakinak batzuk industriari datozela eta horiek ez direla egokiak erraustegiara eramateko, gero ez duela adibidez baitare helburuetako batzen energia sortzeko balio izatea errausketa horrek, ez du horretarako funtzionatu, baina hor bai dakagu udari gabe enpresa bat 35 urterako kontratua dakana. Eta bermatzen ari diogu sarrera ekonomiko bat enpresa pribatu bati, baina enpresa pribatu horrek ez ditu gauza ondo egiten eta gaina instalazioa guria da eta gaizki dago, orduan, mesedez, norbaitek eta hemen nik uste dut Asensio jauna, diputatu nagusirako hautagai izango dela PSrentzat, ingurumen diputatua da. Eta honekin beti bota ditu baloiak kanpora, ez du gardentasunez jo inoiz ez, saiatu da gauzei, egiten zaien galderei ez erantzuten, eta horrek islatzen duen gauza bakarra da, gauzak gaizki egina daudela, eta ez dakitela nola tapatu. Eta gero, aipatu dudana ere bai, 35 urterako kontratu bat, eta ikusita kudeaketa ez dela ona, eta gaina isurketak egon direla, eta enpresa horri baita ere zuzenean ja dagoeneko 100.000 euroko isuna jarri zaiola abenduan, bate pentsa dezake nola jarraitu dezake enpresa horrek kudeatzen instalazio bat ikusita gaizki egiten ditula gauzak, kontrolak ez ditula ondo ezartzen, kontratu hori ezin da berrikusi edo ez da berrikusi nahi. Galdera hori erantzumango dioteaz. Momenturen batean, Asensiok berak ere bai. Ez da kontratu hori berrikusiko, benetan enpresa horrek ondo egiten ari ondo kudeatzen du instalazioa, instalazio horrek gure ustez egiturazko arazo larriak ditu, konpondu behar da, berriro martxan jartzea, hobesten baldin bada. Hasieratik esan genuen errausketa ez dela konponbidea, baina behintzat egiten baldin bada ondo egin dadila, eta ez egiten ari diren moduan, gure osasunaren kaltetan, eta gero eta, ikusten ditugu, ze gero azken batean hor dauden akatsak guk ordaindu behar ditugu, bai osasunaren bitartez, edo baita ere gure zergen bitartez. Aipatuztu osasuna eta egiturazko arazoak ere ez, eta pandemian bereziki agian lehertu zen osasungintzan ere ez, edo hasi ziren arrakalak horre gehiago nabaritzen, bazirenak handiago egiten, eta orain esaterako, Donostia badugu, hor adibide garbia Donostiako ospitalea bera ez, eredua kolokan ere badagoela. Bai, gainera osasungintzaren eredua da, hor bai ez da lurraldekoa, baizik eta Euskadi mailakoa, eta EAJaren dinamika beste gai guztietan ikusten den bezala dena Bilborantz doa. Bizkairantz doa, Bizkaiaren hobe beharrez, eta ikusten dugu, Donostia aldeko sian gertatu dena azken batean da, desmantelatze prozesu horren ondorioetako bat, zer hor badaude hainbat zuzendari eta hainbat mediku ez daudela ados espezialitateak Bizkaira bideratzea ze horrekin, ez? Eta lehen arreta gero eta ahultzearen prozesu horrekin ez daude ados, ez? Ikusten dute beren
hainbat urtetan zaindu duten proiektua desegiten ari dela eta osasun saila ez duela konpontzeko asmorik. Baizik eta hori desagertze horretan sakontzeko asmoa dakala. Eta batek esan dezake ez, egiturazko arazoak zeuden, eta saiatzen egia konpontzen, eta 27ko ikusiko dugu, bakize, aurrekontua, eta bla, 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 bla. Azken batean dena, bla, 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 baina ondorioa da, osasun sailak ez duela konpontzen, ez duela konponketarako biderik benetan hartzen, bileretan hartzen dituen konpromisoak gero ez dela ausartzen sinatzera, hori izan zen azkenekoa, konpromiso bat hartu zuten, baina plataformatik esan zioten bale ados, orduan akta sinatu, ez zuen sinatu nahi izan, orduan hartzen diren konpromisoak benetakoak ez dira, eta hori da larria iruditzen zait, ze horrek kolokan jartzen du zen nolako zintzotasuna dakan sailburu baten hitzek zintzoak diren edo helburua dakaten mintzat bakarrikan isiltzeko, arazoak isiltzeko, baina ez konponketarik bideratzeko. Eta guk argi dakago zerbitzu publikoak sendatu behar dira. Ezin dira gure zergak gero eta gehiago murriztu eta gainera biltzen duguna gaizki banatu eta gainera banatzen den horren bitartez ere bai enpresa publikoei banatu. Duela gutxiak zailakin dugu EMQ eta bestelako osasun enpresa pribatuen urteko irabazien 30% Osakidetzatik datorrela. Esan genezake, enpresa pribatuen irabazien eren bat osasun publikotik etortzen dela. Gain kostu batekin, nola ez? Hori etekin ekonomikoaren bila dabiltza enpresa pribatuek. Beren helburua ez da zerbitzua kalitatezkoa eta doakoa izatea baizik eta kostu bat jartzen diote enpresa pribatua direlako eta beren helburua hori da, logikoa denez, irabazi asmoa dakate. Baina zerbitzu publikoek ezin dute irabazi asmoa izan. Defizitariak izan behar dute, dudarik gabe, baina defizitaria da, zuzen ere, mantentzen direlako guztion zergen bitartez. Da, hori berdinak egiten gaituena gizarte, zerbitzu publikoa dira. Ez da, erronkak ez dira gutxi eta ziurrenik ez beste hainbat gehitu halko zaizkia, aipatu dituzun horiei. Eta Gipuzkoako makil hori eskuratzera begira ez lehian nola ikusten zarete ez, izan ere aiotari tronua kentza bera ez da erresa izaten ez Gipuzkoan ez da inon ere. Gizartea eta politika oso polarizatua dago, badakigu, eta nik uste dut askotan azten gehala eta beti gabiltzala sondeoak eta galdeketak eta iragartzen eta bar, eta badirudi askotan elektoralismoan gabiltzala denbora guztian 4 urtetan legegintzaldi oso batean. Gizartea ez dago horretan, eta ez da serioa, ez dut uste serioa denik alderdi politikoen gandik behintzat ibiltza denbora guztian gizartari galdezka ea nor bozkatuko zenukeen zer eta horren arabera gauza bat aurrera eraman edo ez. Nik uste dut benetan hauteskundeak berez badirela ja sondeo nahikoa eta hor ikusten dela bakoitzak zer egin duen, zer egin dezakeen, bakoitzak aurkezten du bere proiektua eta gero gizarteari hilarazen zaio. Gizartearengan jartzea urtebete lehenago erabaki hori nik uste dut ez dela serioa gizarteak nahiko arazo azkala. Eske gogoratzen dut, lehenengo sondeoa iragarri zela, nik uste dut soziometro hau, iazko udaberrian, urtebete lehenago, esaten duzu. Justu pandemia bukatu eta bukatzen ari zen momentu horretan, restrikzioa bukatzen ari zen momentu horretan, gizarte zegoela nekatuta pandemiaz, gogoratzekala oportara juteko, bizitzan normaltasunez eusteko, eta momentu hori egokia alda telefono deiak egiteko, nori bozkatuko duzu emendikan urtebetera, iruditzen zait lekuzkanpo da hola, ongi dago egitea, baina hori iragartzea emaitzak izango balira bezala, benetako emaitzak horiek izango balira bezala, hauteskunde zikloa bukatzen da orain, legintzaldi orain bukatzen da, hauteskunde zikloa orain irekitzen da, eta nik uste dut interesgarria dela gizartea
esaten dugu gizartea politizatua dagoela. Gizartea politizatzea ez dago gaizki, politikak gizartearengan eragina dakalako zuzenean. Orduan nik uste dut gizartari irakatsi bartzaiola ere bai. Gizarteak ikasi behar du baita ere politikan pentsatzen. Eta politika ikusten, aztertzen, eta bakoitzak plazaratzen dituen mezuak aztertzen, eta galdera onak egiten ikasi behar du ere bai, eta kritikoak izan behar du gizartea, irakatsi bartzaio, eta nik uste dut hori martxan jarriz gero hauteskundetan, ikusiko genuke kanpainak, bakoitzan zer dakan, ze proiektu dakan, zer defendatzen duen, eta gizarteak entzungo du kanpainan, bakoitzak zer defendatzen duen, ikusiko ditugu baita ere, nik uste dut hor mugitzen direla asko kanpainan, sondeoak, barra agertzen dira ere bai, eta ikusiko dugu. Orduan, polarizatuta dago orain, baina baita ere erosoagoa delako pentsatzea hau edo bestea, txuria edo beltza, baina gero kanpainan grisak ere bai bagaude. Eta bukatzeko Irunera begira izan ere, egintzaldiaren bukaera aipatu duzu, heltzear da, eta horre postu garrantzitsua ere izan duzu, berdintasunarekin lotuta bereziki, tira hor egon zara lanean, ez da ziurrenik beste 11 gauza egingo zenituen, nolako balorazioa egiten duzu, azken legegintzaldi honetaz, Irundik begira? Oso positiboa. Lehenbizi azaldu asko ikasi dudala. Ikaragarri ikasten da, gobernu batean egonda, udal gobernu batean egonda ikaragarri ikasten da, eta oso esperientzia politia izan da, berdintasunean erronka kristona izan da, hasieran, ez zegoen ia arlorik, euskara arlorik, berdintasun arlorik, eta orain badago arlo bat, ekipamendu bat irekiko dugu, emakumeen etxe bat, aurrekontua hirukoiztutugu baita ere programekin, ekintzekin, urte osoko programa ditugu ere bai, orduan berdintasunean oso pozik nago, altxor txiki bat sortu dugulako, deren artean, taldean, eta feminismoarekin batera, mugimendu feministarekin batera, eta hezkuntzarekin batera ere bai, hezkuntza publikoaren, sari publikoaren eta udalaren arteko harremana ikaragarri hobetu da berdintasunaren alorrean, hezkitetza ikaragarri sustatu dugu ere bai, eta bide politia ireki dut, espero dut nire hurrengoak hartuko dula eta bide beretik jarraituko dula, nibentzat oinarriak sendoak jarri ditut, uste dut, teknikariei esker ere bai, eta eskerrak eman nahi dizkiet ere bai, nire teknikariei, berdintasuneko teknikariei, lan ikaragarri egin dutelako, eta hortikan jarraitu dezatela. Eta euskara arloan ere bai, zenolako erronka baina politia, atera da gainera, eta baita ere aldaketa, ez zain handia, baina aldaketak egin ditugu, eta perspektiban, eta plangintzaldian, euskara normalizatzeko planean, baita ere entitate klubekin eta baita elkarlana hobetu dugu ere bai, euskara sustatzen ari gea baita herrigintzan eta aisialdian ibiltzen diren elkarteekin. Oso politia izan da eta pozik, ze helburua hasiena izan zen zeharkakotasun hori lortzea udal barruan, berdintasuna beste departamentuek ere berdintasunean pentsatzen hastea eta klabe horretan lan egiten hastea eta ikusten dira. Batzuk uste dute, batzuetan galdetzen dute ez dakit obratako zerbait ateatzen da edo beste departamentu batzuk zeo zer berdintasunaren alde eta galdetzen dute, eta ondo egin duzu eta ni obretatik egin dute, eta ondo, ze hori da elkarlana udal baten barruan genero perspektiba zeharkakotu behar delako eta pozik horren aldetik. Duela gutxi gainea egea plegu batzuk eta ditugu, lasteratako dira bai, garbiketa zerbitzuan ere bai, eta hor hobetu dugu ere bai, soldata. Orduan igo dugu, orduan, hitzarmen bat sinatuko dute berehala, nik uste dut sinatu dutela ja, eta garbiketa zerbitzuko emakumeen soldata hobetuko da. Orduan hor baita ere, lehen batu duna, eta etxez-etxeko zaintza zerbitzuak ere bai, berantolatu ditugu eta hobeto dago ere bai, orduan, zapozik. Beraz, badia lorpenak, orain zorte on, zure ibilbide berri honetan, demora gaitik hemen utzi behar dugu elkarrezketa, mila esker gaur gurean izatearren. Zuri. Eta laster izango gara hueltan solasaldiari ekiteko. Kaixo, Arimataldeko Paulen Auztue eta gure azken abestia entzutera gonbidatzen zaituztet. Kea eta larruak du izena eta gure disko berriaren aurrerapen kantua da. Beraz, entzun eta gozatu.
Ordu bata pasata iritsi da solasaldiari heltzeko unea. Hortarako gaur hemen dauzkandinekin Alaitz Argandoña eta Carlos Renedo, ondo etorri. Eta hasteko Nafarroara begira jarriko gara, izan ere matrikula doan izango da haurreskoletan 27.000 eta 900 eurotik berako errenta dituzten pertsonentzako. Eta honetaz hitz egiteko saioa Tapiz Lab sindikatuko 03 zikloaren arduraduna dugu kameraren bestaldean, beraz, ea nola iristen dio berak, honi, kaixo? Kaixo egunon. Zan segundu bat ez zaitu gulako hementxe entzuten, ea orain aukerarik dugun lasterre ondo entzuteko. Ea, bai? Bai? Bai, orain bai. Eskerrik asko. Tira, horixe ez, aipatu dugu, Jimenok azaldu du, 27.900 eurotik berako errenta dutenentzat, ez, doakotasuna zabalduko dela haurreskoletan, nola heltzen diozue berri honi, edo ez, zer suposatzen du? Bueno, jauzi bat da doakotasunaren bidean, eta behar gehien duten familiei jaitsi zaie tarifa. Ja pasaden ikasturtean egin zen beste jaitsiera bat, eta bueno, jauzi bat izan da, aurrera pauso bat, eta ongi ikusten dugu, baina bueno, labenarri daukagu oraindik bide luzea gelditzen dela egiteko, eta bueno, ulertzen dugu ere neurri batean ezin dela izan orain dena doakoa, baino bai Hezkuntza Departamentuak hartu behar dituela konpromezuak 3-6an bezala, 0-3an ere bermatzeko aukera berdintasuna, eta bueno, orain tokatzen zaiela jartzea baldintzak, ibilbide horri bat egiteko, eta bueno, epemuga batean erabateko doakotasuna bermatzeko. Eta bueno, bestalde ez dakite aipatu duzun ere bigarren zikloko aipatzen zen atzoko berri horretan, ez? Bigarren zikloko lehen mailan emango diren ratio murrizketak, bueno, gu egia esan uste dugu Hezkuntza Departamentuak ez duela buruan ratio jaitsiera lineal eta orokorra, ez? Baizik eta, bueno, bakarrik proposatzen du hezkuntza behar bereziko ikasle kopuru altua duten ikasgelen kasuan, soilik, eta bueno, esan dudan bezala, uste dugu hori ez dela nahikoa. Guk defendatzen duguna da, hori, jaitsiera lineal eta ikasle topea jaitsiko duena, ez? Eta horretaz aparte, ikasgela bakoitzaren berezitasunak kontuan izaten dituena. Bai, ez da, gainera hor gabiltza irudietan ikusten ez, 03 zikloa mobilizazio aldi oso luzea izan duzue ez, eta gainera konplexua ere izan zen, negoziak eta guzti horiek hor gainera bada ere langileen egoera bera, orain bota dituzu aldarri batzuk ez, agian gehiago zikloekin, tarretutekin lotutakoak ez, orain zertan da egoera ez, bere osotasunean izan ere aldarriak badira bere horretan. Bai, bueno, alde batetik mobilizazio zikloa oso positiboa izan zen, lortu genuen langile askoren implikazioa, eta 0-3a agenda politikoan sartu genuen. Eta horren ondorioz, lan baldintzetan onurak lortu genituen, ezta? Ere aipatu behar da, EH Bilduk Nafarroko gobernuarekin negozitutako neurri guztien artean, lehentasuna hartu zuen 0-3ko lan baldintzak, eta horren ondorioz, orain, urte honetan, 2023an, udal aurreskoletako langileen soldatak parekatu direla Nafar gobernuko langileen soldatekin. Eta, bueno, horrek soldata igoera nabarmena izan da, hainbat eskoletan, eta bueno, hori eskertzekoa da eta azpimarratzekoa da. Eta gero bestateko... Bai, barkatu? Ondo entzuten zaizu, bai. Bai. Ratioi dagokionez, lehenengo zikloan ere erreforzatu direla laguntza edo kontratazioak, eta bueno, ongi etorriak laguntza hauek eta errefortzu hauek, baina guk uste dugu, guk defendatzen duguna da, helduari dagokion ume kopurua hori dela murriztu behar dena, bai? Bestela, espazio berean pertsona gehiago sartzea,
horrekin bakarrik lortzen dena da masifikazioaren sensazioa areagotzea eta ez da konpontzen oinarrizko arazoa. Beraz, egin behar duguna edo Hezkuntza Departamentuak benetan irtenbide eraginkor bat eman nahi badu masifikazioari. Hezitzaile bakoitzeko ume kopuroa murriztea da, ezinbestekoa, eta horretarako dekreto foralaren maksimoak aldatu beharko dituztela. Hori da guk uste duguna. Beraz, pauso batzuk eman dira, baina badaude beste hainbeste emateko, eta horrekin, edo hezkuntzaz ari garela ere, justu Nafarroatik ez, azken egunotan beste albiste bat iritsi zaigu, euskararekin, eredurarekin lotuta, ez? Hor ere bada oraindik, ez? Aurrera egiteko beharrik. Bai, ikusten dugu etengabe Hezkuntza Departamentuak segitzen duela oztopoak jartzen ereduaren hedapenari, orain duela gutxi Lerinen ikusi dugun bezala, eta horiek ekiditeko modu bakarra dela zonifikazioarekin bukatzea, uste dugu. Eta, lehen aurreko galderarekin lotuta, falta zait aipatzea orain ze erronka daukagun esku artean, ez? Orain lortutako hobekuntza ekonomiko horiek, ez? Nola dauden eta zein den gure ikuspuntua horrekiko. Usten badidazu azalduko dut orain momentu batean. Bota. Bai. Hori, azpimarratu nahi dugula, lortu diren onura horiek gelditzen direla aurrekontuen baitan, ez? Eta aurten ziurtzat ematen duguna, behar bada hurrengo urtean ez da horrela izango. Orduan, gainera, oraindik kontu batzuk gelditu dira udal eta enpresa kudeatzaileen esku, eta horrek langileen egonkortasuna eta segurtasun ekonomikoa kolokan jartzen du. Orduan, horretarako laben orain proposatzen dugun erronka da, Nafarroako mailako lan hitzarmen sektoriala negoziatzea, 0,3an ere, beste sektoretan egiten den bezala, gurean ere gure lan hitzarmen propioa negoziatu ahal izatea, hori da eskatzen duguna. Eta aipatutako hobekuntza ekonomikoak, soldatak oso importanteak direla, baina hainbat hobekuntza eta lan eskubideak, ez, gelditzen dira hor limbo batean, adibidez, konziliaziorako baimenak, antzinatasuna, ratioak, lehen aipatu ditugunak, mugiezinak izan daitezen eta aurrekontuen baitan ez geratzeko eta betikotzeko lan baldintza horiek, duintzeko eta egonkortzeko tresna bakarra dela lan hitzarmen bat. Eta, hori da eskuartean daukagun erronka eta uste dudala importantea dela hori azpimarratzea. Bai, ez, beraz, ikusten dugunez, benetan kalitatezko eta duina izango dena, mila esker saioa gaur gurean izatearren eta hurrengo arte adi jarraituko ditugu kontu guzti hauek. Eskerrik asko zuei. Tira ez, hainbat gako eman ditu hezkuntzara begira ez, egia da justo Nafarroan azken aldian, hainbat alor ezberdinetatik badela eztanda alakoetan, eta horra dibidez beste aipatu du aurrekontuena, eta gara, arriskutsua ere badela, ez da ikusten duzu gauzak lortzen dituzula, baina gero horre ere baldintzak. Bai. Lehenengo eta behindik azpimarratzekoa da, nola 0,3ko hori, hezkuntzan edo batzutan ematen du ez dela garrantzitsua eta batzutan pentsatzen dugu hor lan egiten dutenak direla begiraleak eta ez hezitzaileak, eta nik uste dut hori aldarrikatu behar dutela, bestela bigarren mailako langileak bihurtzen dituzte edo bihurtzen ditugu, eta hori hitzarmen propio bat lortzeko oztopoak ipintzen ditu, ez? Eta nik uste dute hori berak esandakoa ratioaren kontua edo espazioaren kontua, ez azken finean pentsatzen baldin badugu aparkaleku bat dela, umeen aparkaleku bat dela, barduan hor ikusten da zenolako lan baldintzak dauzen, zenolako inbertsioak dauzen sektore horretan, ez? Eta ikusten dugunez, zoritzarrez da sektore bat oso feminizatua izan dena eta horrek esan nahi du bebai oso prekarizatua izan dena, ez? Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela batez ere hori mobilizazioak egitea, ze bakarrik mobilizatzen eta gizarte presioa egiten lortuko dute
nahi dutena, ez? Eta gero, aipatu ez duena da, bebai aurrerapausoak egon direla jantokian, ez? Eta nik uste dute jantokien garrantzia mahai gainean ipini zen pandemia garaian, ez? Nola ikusten zen, ume batzuk oinarrizko janaria edo janari garrantzitsuena jaten zutela jantokietan eta batzutan, hori da bermatu behar dutena instituzioek. Zerbitzua, oinarririk. Eta zerraitik da hain zaide jartzen zaizkia inbeste oztopez hitzarmen propio izan ere ez behar lukei bidea, ez, zentzu horretan izan. Bai, nik dute hori esan duguna hemen, ez, 3 elpin gutxien ez dagoela, alde batetik alaitzek ondo esan duen orain dela eredua bera, ez, da, ezer nahi dugu bakarrik leku bat usteko umeak edo benetan horazten da heziketa prozesua, ez, eta harrituak geratzen da ez, momentu honetan beste aipatzen da beste psikoloetan, ez, Montessori, ez dakiz beste, baldea bidaretarla, eta ematen du, ez, ziklo honetan, daudela hor, eta hori baldintza oso eskasean. Nik uste dagoela beste dela, jendarte moduan, zaintza lanak noren esku geratu behar diren, eta egia da, ez bada eskubide unibertsal bat, ez bada doakoa, badakigu nortzuk egingo duten zaintza lan horiek berriro emakumeek egingo dute, eta kasu batzuetan adineko pertsonak, edo hori ere bai, uste dute orduala, eta hirugarren azuk horren aipatu duzuna dela langileen baldintzak, ez? Nola posible olako egotea, gero saioak aipatu dituen elementuak, hitzarmen bat borrokatzen, oinarrizko eskubideak, oraindik egotein beste, izan da guztia hezkuntza, eta ulertuta izan behar dela guztia hezkuntzaren baitako zer, egotea horren beste aldea, eta oraindik lan eskubideak egotea egoera horretan, eta egotea borrokatzen olako oinarrizko eskubideengatik. Baina hor, ematen du polikotasuna bera kolokan dagoela, ez? Eta badugu hezkuntzaren afera hau, baina ikusten gabiltza, eaen zein Nafarroan ez osasunaren bueltan ere gertatzen dabilena, eta esaterako orain sindikatu, intersindikala esango dut, ez da, sindikatuen gehiengoak grebara deitu du berriz ere, protestara behintzat, ez ikusita, gutxiengoaren interesak denbora osoan ari dira kubritzen, ez, gobernuen aldetik. Bai, azken finean da, komentatzen ari garen, privatizazioa hor dekogu, privatizazioaren arriskoa hor dekogu, kontrata berak aipatu du, eta nik uste dut orokorrean oso arriskutsuak dira, segero ez dago hor kontrolik instituzioen partetik, eta baldin badago ez da egon behar sana, eta nik uste dut bai dala momentua mobilizatzeko eta eskatzeko batez ere bermatzeko oinarrizko eskubideak, ez? Zaintza arloan, osasungintzan dagokionez, nik uste dut instituzioek horiek bermatu beharko dituzte, ze badago jende bat ezin duela klinika pribatura joan, edo umea eramane eskola pribatu batera, edo kontratatzea pertsona bat umea zaintzeko, eta nik uste dut behintzat instituzioek dauzela gu babesteko eta ez daudela beraien papera behar den moduan egiten. Bai ez, baina justo osasunbideko kontu honetan ez hasieran bazegoen hor, eta badago, medikuen sindikatoa eskatzen diru gehiago, eta esklusibotasunaren kontua, hori esan diete, edo adostu dutez, beranduago negoziatzen jarraituko dutela, baina dirua bai eskaini zaie, eta horrei helduta egin dute hitzarmena oraingoz, ez, 400 euro horien gehikuntza horretan, eta berez beste sindikatuei esaten zitzaien, legez ezin zela soldata igo. Bai, nire horrekin bi hausnarketa uste dut, lehenengoa dela eredu publikoaren inguruko hausnarketa integrala, ez? Nik askotan pentsatzen dut, kasunetan mediku izan behar, baina batzutan bai dira vanguardia, ez? Eta uste dut, haiek mugitu direnean eta aldarrikatu dutena dela, gaur egun funtzio publiko hori ez dagoela ondo ordainduta. Baina eski gero juten bagara beste arloetara goera berdina da, ez da bakarriko osasungintzan. Irakasleek ere daukatara urte pilo bat soldata hor kongelatuta, eta hainbat esparru publikoetan ez da egon aurrera pausurik. Zergatik, inbertsio diru publiko gehiena sartu delako bestelako inbertsioetan. Azpiegiturak, bestelako gauzei erantzuteko, eta guretzako garrantzitsua den eredu edo sare publiko hori, oinarrizko eskubideak bermatzen dituen sare hori, hor ez dagoen inbertsiorik. Ez dagoen inbertsiorik ez humanoa,
ez lan baldintzetan, baina ez da ere alaitzak izan duena azpigituretan, eta hori da egoera. Eta nik uste dute horrekin dela, alde batetik, lehenengo azalketa hori, dela, langile publikoa, ez beti handik egon dela mantre bat, egiten artean, baldintza honak izan dituenak, gero eta gehiago azken aldian egoerak oso kaskarrak dira, eta jendea mugitzen denean da egoera ona zelako, ez da privilegioak borrokatzeko. Eta bigarrena dela, ez dakila esan egon balgarela sektore publiko horren defentsa da, osasungintza, hezkuntzaren defentsa, edo eredua bera ja kolokan dago, porque egon den desmantelazioa ja dago eredua kolokan jartzen. Eredu pribatua lehenesten ari da. Pasaren astean Bilbon egin ziren mobilizazioetan, aipatzen zenan den lehen arreta dagoela erabate desagertuta. Baina ez dute esaten bakarrik erabiltzaileek, langileek ere esaten dute. Eta jendea, nik hausan jendeak esaten zuen, ezken di orain, juteko ez dakizen medikura jun behar naiz, ez dakizea ausora, mugitu eta ezin dut. Adinagatik orduan. Lehenengo arreta hori, guretzako egiturazko zerbitzu eta eskuide bat dena, desagertzen edo dago bidean desagertzeko orduan. Ez dakit ja egin behar dugun horren defentsa, edo igual da berriro eredu berri bat, edo eredu bat jarri behar dela indarrean, porque desagertzen ari da, erabat. Zerotik aldatzearen horri? Bai, azken finean zuk aipatutakoa. Badauze egiten, batzutan hemen komentatu egin dugu, energia dela eta, edo ez dela eta, edo presioen igoera dela eta, dauze instituzioek gu lasaitzeko edo isiltzeko badiru laguntzak emoten, eta igual da momentua esateko behitu, eredu hau amaitutzat eman beharko dugu, eta beste forma bat bilatu beharko da, hori, lehenengo eta behin privatizazioa, eren ari ateak izteko, baina horretarako bebai ikusi behar dugu nortzuk dauden instituzioa, ze oligopolioak dauzen, ze nolako presioak dauzen oligopolioen partetik, ze ikusi genuen energia dela eta, hor egon ziren mehatxatzen, enpresa handiek esan ez, gure tekinak murrizten baldin badituzu egingo dugu hau edo bestea, eta nik uste dut bai dala momentua esateko aldatu behar dugula eredua, baina betikoa, hor dauz ate birakariak, hor dauz, hainbat presio edo interesak dauzen horratzean, eta eredu aldaketa bat lortzeko nik uste dut borondate politiko bat egon beharko dela, eta nire ustez momentuz ez dagoela, eta horretarako nik uste dut presio soziala inoiz baino garrantzitsua dela. Bai, ez bide horretatik agian eragin beste edo, eta lehen auztuak aipatu dituzu, eta agian ez hortik hasita. Hombre, normalena dela, lehenengo erantzuna izatea hori ikusten duguna, lehen arreta, eta herritar gehienek peratzen duten horretan erantzutea, eta horregatik uste dut atzore bai egon ziren landuzteak sindikatuek eritu zutelako, baina uste dut batzutan hori dela punta de lanza moduko, eta egia da, konturatzen garela, orain nire medikoa ez dago, itxordu hartzeko itxoin behar dute azte bete, eta horregatik erantzuten dugu. Baina gero, nik adiez nire lan ere mutik ez, irigintzatik Bilbon bertan. Esaten du, nola da posible klinika pribatu batek imeku moduan egotea bigarren eraikin bat eraikitzen, eta orain dela ez dakizen bat denbora aurrikuntza zegoen basurtoren handipena, izan da publiko, egotea hor, geldirik ez dagoelako dirurik, ez delako egiten diru. Orduan, nor dago momentu honetan dirua irabazten? Alde pribatua. Haien daukate gaitasuna eraikitzeko, berez, daude etekinak ateratzen eta bezeroak handitzen, eta beste alde batetik alde publikoa dago hor, ez ja estankatuta, dago atzera egiten, zehari da desmantelatzen. Orduan ez dute hori normala dela auzoetatik edo lehenengo zerbitzetatik erantzutea, baina uste dut arazoa dela oso integrada edo nahiko orokorra. Ari gara ikusten cruces, kardio, como es, espresio, baina uste dut horren azpian dagoela iceberg handi bat, dela eredua bera, osasungintza eredua bera dagoela desegiten ari dela. Gainera nik uste dut izan da, aspalditik hartutako erabakia, batzutan entzun dugu hori pandemia aitzakitat hartzen, gauzak moldatu direla edo neurri batzuk, berri batzuk esarri direla, baina gero ikusita gertatzen ari dena, hori aldez aurretik programatutako ibili bat jarraitzen ari garela, eta
Horrek beldurra sortzen gaitu, orokorrean, eta hori da gelditu beharko duguna, eta zuk aipatu duzuna ez da bakarrik osasungintzan hainbat esparruetan gertatzen ari da, ze nolako lehentasunak hartzen dituzte proiektuak aurrera eramaterakoan, ze ikusten dugu nola ez dakit TAP edo abandora heltzeko zera mugitzen ari dela, eta beste aldean metroko linea, azken linea geldiri dagoela, edo autobiaren desagerpena geldiri dagoela, badoz proiektu batzuk lehentasuna daukatela, eta ez dira herritarrok hartutako erabakiak, baizik eta instituzioek hartutakoak, lehentasunak. Eta nik uste dut horre jendea zehoz ere esan beharko duela. Bai, ez horri zeberga bota duzu, errotiko problema bera, eta egia da orain hauteskundeak datuzela beste alor batzuetan gabiltzala ikusten azalpenak eman naia, instituzioetatik eta baina egia da, tira ez, osasunaren arloan ez, agian kasu konkretuak bai aipatzen direla, baina esango nuke ez, agintarien partetik ez dela proposamenik edo ez daiola oraindik hartu, burrat ez, ez denari adarretatik esaten den bezala. Ba, indizete estrategia dela kokatzea kasu isolatu modukoak, ez? Eta hori da, batzutan bai gertatzen dela bai korrupzioarekin, ez? Ez dago korrupzioa, daude kasu isolatuak, gero daude 40 kasu jarraian. Alderdi batenak, baina, dia kasu, eta hemen ere da berdina, da kruzes ez, dago, Donostialdean dago arazotxo bat, hemen dago beste arazo bat, 11 arazo daudenean, igual arazoak ez dira isolatuak. Eta uste dut, egia da politikoki, osasungintza publikoaren kontra jutea, gaur egun ezinezkoa da. Da, aurreko ateratzen zen, ezakite inkesta batean edo horrela, dela jendartearen kezka nagusia edo osa nagusia, delako gure zutabe bat, hezkuntzarekin eta bestelako zerbitzuekin batera. Eta normala da, ez dela sartuko eztabaida horretan. Izango dutena da, mantentzen dela bera baita, daudela moldaketak, lehen pandemia, orain itxortu telematikoa, beste garai, baina momentu batean ikustute agerikan geratuko dela da, daudela bi eredu, edo egiten dugu apostu bat, oinarrizko zerbitzuak egoteko bermatuta, eta hortaz, inbertsioak egiten dira, edo bestela lehenesten duguna da privatizazioa eta zerbitzu horiek enpresa pribatuek ematea. Eta ero, osasungintzaz eta zaintzaz ere aritu izan gara lehenxeago, eta gaur, soldata arrakalaren aurkako eguna, ez da oso ondo zein den izena bera, baina hori xere badakar gaurko egunak, eta horri tiraka gaur Idoia Mendiak iragarri du, proposamena martxoaren 8 jai eguna izateko, nola jaso duzu berri hori? Lehenengo eta da harritzekoa, askotan feministok esan duguna da, ez da egun bat ospatzeko baizik eta borrokatzeko, hori hasteko, jai eguna izatea edo ez izatea, ez dakite, ni kolokan jartzen dut, baina ez dakite jai egunak sindikatuekin negoziatu behar diren ala ez, baina holan nahi dudalako esatea behitu, martxoa 8 gertu daukagunez, zergatik ez dugu jai eguna bihurtzen, apur bat arraro. Eta gaina, nor eta Mendia, enplegu sailburua hori esatea, eta mugimendu batzuk egiten dutenak kontra esanetan jartzen, ez? Hor dekogu soldata arrakalarena, dekogu sektore feminizatuak, orain esan duguna zaintzak eta hezkuntzan eta jantoketan lan egiten dutenak, erresidentzietan jartzen dutenak, oso prekarizatuta daudena, eta horri aurre egin beharrean, jai eguna bihurtuko dugu martxoak 8. Nik uste dut beste lehentasun batzuk dauzela hor, eta horregatik ikusten dut apur bat, ez dakite, eta noiz, nork esan duen eta noiz esan duen, hor martxoa 8 hor daukagunez, ez dakit mugimenduak egiten ditugu, eta ez dira gure eskubideak bermatzeko, baizik eta jai egun bat proposatzeko. Bai, ez da, gainera hor, lan arloko sailburuak bota du, eta horra aipatzen zuen ere, euren asmoa badela, laguntzea arrakala horiek gutxitzen eta abarrak, baina eraberean, bada jaurlaritza bera patronalarean bereziki eragin albadu egingo lukena, baina ez dira ikusten aurrera benak. Bai, nik, de hecho, pentsatu duan adale irakurri duan albistea, olaitzek esan duen, ze ikuspegi murritza, bakarriko katzea borroka feminista lan esparrutik, garrantzia ditzua dela, baina dela beste elementu asko, eta igual agian borroka horrela egiten duen gainean, egongo dira beste erronka batzuk, edo mugimendu feministak jarriko ditu mai gainean beste erronka batzuk, eta gero pentsatu da, arrakala, soldataren arrakalarekin amaitzeko,
ez dakite jaiegun batek lagunduko dena edo ez, baina lagunduko dena da bitartekoa jartzea eta benetan neurriak hartzea. Eta zu izan da enplegu saileko arduraduna, ondo legoke iragartzea neurri bateria bat esateko, ez? Hemen ezin da, lan berdinak egiten bada ezin da ordaindu gutxiago emakumea delako. Hori da iragarri behar duzuna. Eta nahi baduzu hori gero ospatu eta lagundu egun jaiegun batekin, bueno, da zure aukera, baina lehenengo aukestu neurriak. Zendik benetan, ez dakit nik benetan orain gaur enpresariok etxaren gogo dira esaten. Martxan 8 jaieguna. Igual pentsatuko apur bat gehiago haber nola ordaindu nire langilei, bueno, ez dut uste egongo dienik oso kezkatuta neurri horrekin. Hala, egon ezkero beste neurri batzuk fiskalizazioa, dekretuak, pues igual patronalak izango luke behar ez nago ados. Osa, jaiegunarekin egongo dira ados, segurazki. Baina beste neurriekin ez, orduan, ez da pizka bat hartu dezagun. Osa, nik uste dela hori, martxan 8 hor dago, hauteskunde ziklo batean gaude, pues bueno, egoteko hemen, esateko hemen nago. Baina, hombre, espero dugu, herritarrok espero dugu beste neurri batzuk hori zuzentzeko. Ez da ipatuzu hor ere ez, borroka eguna izatearen importantzia hori ez, eta ez dakit maiatzen lehena ere esaterako ez, badu jaiegun, baina gero hor ez, bada ez, jendeak jaieguntzat hartzen duela eta honekin ere. Bai, baina, ez dakit, igual, pasagoen garai bat, igual jendea esaten zuen, emakumeen eguna da, eta zorionak, Osa, ez? Eta horren kontra borrokatu dugun guztia, orain, ez dakit atxero pausu bat bezala ikusten dudalako edo dandana, baina batez ere ikusten dudalako egometza besterik ez dela, ez? Batzutan egiten dituzte adierazpen batzuk, ez? Eta gero ikusten duzu, alardean gertatzen diren kontuekin ez dutela ezer egiten, soldata arrakalarekin ez dutela ezer egiten, eta hainbat gauzaekin ez dutela ezer egiten. Azken finean da postureo bat. Ondo gelditzeko eta saltzeko beraien, ez dago proiektu bat, ez dago edukin bat horren atzean. Orduan, niri ez dut ikusten serio. Ez da, eror, soldatan asunto honetaz aparte ere hitz egiten zuen mendiak bultzatuko zituela, gizonezkoak sektore feminizatuetan sartzeko horixe bultzatuko lukeela. Bueno, ez dakit zen neurriekin izango da hori, porque azkenean gizonek daukau ditugun privilegioekin, beti, esan nahi dut, esanketa erreza da, beti baldin badago norbait egoera prekario batean, aukera baldin badago, norbait egiteko lan txaroiek, pertsona horrek egingo du, ez dakit oso ondo, aukera bakarra da, hobetzea esparru horren lan baldintzak. Hobetzen badira, orduan, seguru, gizonak ere egongo diela pres lan horiek egiteko. Ez badira lan baldintzak hobetzen, ez dakit nik nola... Zendiztote borroka izan behar dela, lan baldintza duinak egotea esparru guztietan. Eta ekiritzea gaur egun dauden gertatzen dela, emakumea izateagatik, egingo dituzu lan prekarioenak, lan gogorrenak, zaintza lan guztiak, eta gainera gutxiago kobratuko duzu. Eta ez dakit, uste dut gero, jaiegunen horrekin, uste dut gainera, ez dakit, nik zalantzak asko ditut jaiegunekin, eguteekin, eta nola oso kristaua delako, eta bar. Baina, martxa 8 izan ezkero jaiegun bat, borroka feministaren ondorioz, holan lortu delako, tira. Izatea jaiegun bat, aurten elkano eguna izan den moduan, iruditzen zait bizkat ere bai, surrealista, esan nahi dut. Ez dut uste, ez dakit, ez iruditzen zait oso surrealista txisteratik ateratzea momentu honetan hori. Orduan, bueno. Eta gainera, hartzen dute neurri feminista izango balitz moduan. Eta igual, ez dute kontutan hartzen feministek esaten dutena, hori da beraien lehenengo aldarrikapena, ez dut uste. Esan nahi dut, ez? Hartu dute erabaki hau, edo behintzat proposatu dute neurri hau, ez dakit nondik datorren, norekin hitz egin dute pauso hau emateko, ez dakit, ez dekot oso argi eta ez dudan ikusten proposamen serio bat dela. Eta berak egindako adierazpenari buruz hitz egiteko,
ez dago zehaztasunik. Ordan zuk esan alduzu esan nahi duzuna, berak esan duena, ez? Bai, gizon gehiago, sektore feminizatoetara juteko, bastakita apostua egingo du, ja, torren atzean zer. Osa, zergatik egingo dute, ze pausoak emango diren, ze nolako neurriak esarriko dituzue, horretaz ez dute hitz egiten, beti gelditzen dira titularrean, eta horrek nik uste dut meskonfidantza bat sortzen duela. Bai, ez da, eta badira proposamen gehiago azken astetan iritzi zaizkunak, eta hor bada bat udaltzainek suzko armak, ez, guztiek erabiltzearena, ez, horrek ere arrabotsa sortu du, nola, ez? Bai, nik uste hor daudela, gutxienez bi eztabaida edo horrela alde batetik, udalen autonomia. Osa, ben eta berriro, EAJak eta PSOEk jartzen dutela kolokan. Aurrekoan ere bai Tapiaren legearekin, orain horrekin, osea, ez dut udalek daukatela autonomia erabakitzeko, euren langileak, nola jun behar diren, zertarako, zeintzu diren funtsiak, eta bar, osea, ez dut uste goitik erabaki behar denik. Eta bigarrena, eta uste dute sakoneko zega dela, polizia eredua eta segurtasuna bera. Osea, hor sartu behar da, zein da garegun segurtasuna izatea? Osa, norbait egotea arma batekin kaletik hori da segurtasuna? Edo egotea bermatuta oinarrizko zerbitzuak bizitza duin bat izateko hainbat elementuak eta jendea sentitzea segurua bere auzoan, bere lekuan, dagoelako komunitate bat eta bar. Eta bigarrena, osa, ze polizia nahi dugu? Polizi bat armatua bakarrik edo behar duguna da bestelako eredu bat, nik adizetzu sinesten egungo polizia ereduan. Ez du sinesten eta uste dut, niretzako erabat errotik aldatu behar da. Eta hor egon behar da eztabaida bat. Eta gehien bat, jakinda izango direla udal poliziak edo udaltzainak edo herri askotan direla alguazilak. Gero joan behar da herri askota, erraitatera eta ikustea, euren funtzioak ez dela ibiltzea kaletik bakarrik patrullatzen, lan asko egitea, jendarekin egotea, informazio, eramana, hartu... Orduan, egin dezagun, lehenengo gutxi, eztabaida hori modu sakonean eman behar dugu, eta bigarrena, errespetatu realitateak eta errespetatu udalen eskumena esateko nire langileak, hau egingo dute, eta holan joango dira. Ez, gainera hor, eskumen hortaz hitz egiten, ez, orain artean badira udalak, ez dutena gura izan, bauren udaltzainek, pistolak, edo, suzko arma hauek izate gainean, eta, ez da egite nola zertu daiteke nau, baina egia da esaterako Gipuzkoan, ez, gutxiagok eramaten dutela, Bizkaian, baino, ez, eta horrek ere agian badauka zerberatzen. Nik lehenengo eta behin berek aipatutakoa, aurrekoan egon ginen hitz egiten hori jarriko zutela makinak ez hartzeko labanekin hainbat diskoteketan, eta gai bera jarri genuen mai gainean, goaz ondorietara eta ez dugu benetazko nondik datozen arazoak konpontzera, ez? Eta hori lehenengo eta behin ez dut ikusten, bigarrean derrigorrez eraman beharko dute hori pistola bat eta holan ez deko zentzurik, zua ipatutakoa, udaltzen batzuk dauz, eskolak babesten, umeak ateratzerakoan. Benetan, nahi dugu pertsona horiek eukitzea pistola bat, ez dakit nola esan, batzutan nik kontrasan eta ipintzen naute olako gauzak entzutean. Eta nik uste dut, gainera, esan dute hori, muturreko neurria izango zala, noren iritziaren ustez? Osea, nork erabakiko du bada momentu ateratzeko pistola zanik? Osea, ni oso arriskutsua ikusten dut, eta gainera, batez ere derrigorrezkoak izatea, benetan, guztiok behar dute. Eta ez badute nahi, ze botako dute lanetik, ez dago oso ondo zehaztuta, zelan esarriko den hau, gainera, nork eskatu du? Nork eskatu du neurri hau kalean jartzea? Ze urrengoaz izango da, metroko seguritatekoek bebai eramatea, noragoaz? Eta bebai pistolen normalizazioarena, ez? Umeak ikustea, egon zen beste proiektu bat izan zala hurbiltzailearen kontua dela eta, ez? Poliziak izateko hurbilagoa, jendearekin harremanatzeko, ez dakit nik horrek, holako neurria errestuko duen hori hurbilagoak ikustea, ez? Orokorrean nik ez dut bat ere ondo ikusten, eta gainera ikusten dudana da, ze parte hartze gutxi egon den neurri hau
aurrera emateko. Ez dut uste gizarteko nahi dugula. Hor dauz gaur egun segurtasunari buruz hitz egiteko foroak eta tailerrak, behintzat Bilbon sortu zirenak, honetaz hitz egin da hor, ez dut uste hor parte hartzen dutenek ados egongo direla. Baina horre aipatu zu Labanen bueltan ere beste hainbat neurri jarri gura direla martxan, eta hor lehenbizikoa Bilbon izango da, ezta? Eta, nolako Bilbo irudikatzen duzu udaltzain guztiekin? Nik uste hor, Bilbon badagola eskumaldetik edo horrela apostu garri behar, datorrela azkunaren garaitik dela, segurtasuna ulertuta modo koerzitiboan edo violentoan, egia da, ematen dituela argitu elektoral batzuk. Hori onartu behar, egia da, gaur egun zabaldu den diskurtso arriskutsua, kaleak, gaina oso lotuta dagoena arrasarekin, migranteekin, hor batzuk eskumatik, eta hemen Bilbon EAJ da eskuma, ikusten dute kaldo de kultibo bat, lortzeko boska batzuk eta horrela, eta hori askunatik oso ondo irakurri zen, esan zuenean Gerral Navajero, orain da, ere bai, kale seguruak, gainera dira olako diskurtsoak, goaz garbitzera, gore ez da hon bergerak goaz garbitzera, goaz eskumatik datozen diskurtsoak, eta nik uste dut motzean eman dituzela boska batzuk, baina epertainean oso arriskutsuak direla. Eta ardune Bilbo delako hiriburua, saldu nahi den eredu hori, eredu poliziala, kontrola, kamarak, niretzako eramaten gaitu jendarte beste eredu baten, justo eraiki bera ez duguna. Nire uste segurtasuna egon behar da oinarrituta, komunitatean, auzoa, gertuko komertzioa, kale biziak, eta gero, egongo dira beste neurri batzuk, baina erdiko neurria ezin da izan armak, Labanen kontrola eta garbitzea kaleak. Hori ezin da izan erdiguneko politika. Hori izan behar da, elementu batzuk eta erdigunea egon behar da, kale biziak izatea, komertzioak, hori eraikitzea, eta hori eraikitzen da, bestelako figura batekin, Zaraitzek esan duena. Hurbileko pertsonak, daudenak laguntzeko, daudenak informatzeko, daudenak bestelako lan horiek, zaintza lan horiek egiteko. Eta horretarako ez da beharrezkoa arma batera matea. Eta, de hecho, uste dut, Bizkaian, lehen esan duzu Bizkaia Gipuzkoa, Bizkaiko herri egia da igual da biztanleko puragatik. Egia Bizkaian 5.000-tik orako herri askok dira hiriguneak, eta orduan igual lehenesten da polizia eredu hori militarizatuagoa edo horrela, baina badaude herri asko, 2.000 biztanleko herriak eta horrela, hor dagoen alguazila edo udaltzaingoa, segurazki ez du nahi arma bat izan egun osoan gainean. Ez du nahi holan orduan. Alaitzak esan duena, egin dute olako proposamen bat, inorekin kontrastatu barik, eta berriro, un brindis, sartzen duela eztabaida parametro horietan de, violentzaren kontra, violentzia gehiago, baldin badago ez dakizer, violentzia gehiago. Eta horrek bide hori nirez oso arriskutsua da. Gaina zuk aipatu duzu, Gerral Navajero izan zen azkuna garaikoa, pausoak eman ziren, eta ez zuen bali. Orduan, zergatik errepikatzen duzue gauza bera, nahi bali maduzue helburu aldatzea edo lortzea. Eta gero beste aldetik nik uste dut alarma soziala pizten dela, eta mesfidantza bat sortzen dela. Elkar bizitza bultzatu behar egiten dutena da hori mesfidantza lortzea. Nik uste dut ez dela pausu ona, eta gainean nik uste dut oso arriskutza izan daitekela, eta, klaro, ez dago gure eskuetan be hori gelditzea. Besteek erabakiko dute, besteek ez dakit nork jarri alden ez dakit muga bat horri, igual langileek bera, igual haiek esaten dute ez gaude pres horretarako. Eta batez ere hori, badauze hainbat ez dakit guneak sortu direnak seguritateari buruz hitz egiteko, seguritatea, baina beste zentzu batean ikusita, elkarlana bultzatzen eta beste gauza bat egiten, eta eztabaida hau ez da eman, orduan non eman da. Ez dakidana da hori, beti
ez dakit, murrizten dute jendearen parte hartze eta olako erabakiak hartzerakoan, jendea ez du lertuko. Ez du lertuko eta gainera hori nik uste dut alarma piztuko duela. Zergatik behar den hainbeste polizia armatua kalean egotea. Bai, ez baina hasieran hor, polizia eredua aipatu da, ez? Eta ikusten ditugu poliziaren partetiko oldarraldiak eta ez dira aspaldiko kontuak ez izan lan gatazka daudela, edo ez, orain gutxi ere, edo azken aste honetan Romon itzubaltzetan ez, ikusi ditugu alako jarrerak, ez? Bai, imaginatu, guztiek eukingo balute, ez? Horrek beldurra ematen badu, suzko armatek. Bai. Gainera uste dut, era bat adoz, uste dut ezela, eta harrigarria da, batez ere EAJ eta PSOE-etik, nik beti betzatzen dut, egiten dituzten gabe kanpainak, egin zaitez ertzain. Nik ez dut inoiz ikusi kanpaina bat egin zaitez medikua, egin zaitez irakaslea. Eta gero medikoa falta dira, esaten dugu ez dagoela, baina kanpaina beti dira, indartzea lan batzuk, sektore batzuk, diskurtso beti belizista, beti hori, eta gero ikusi duguna Erroman, arazo baten aurrean datorra iraganetik, gainera arazo hori, gainera ari gara hitz egiten esparru bat, adineko pertsonek erabiltzen duten esparru bat, egon diela pres, hitz egiteko, akordioak hartzeko, eta azken erantzuna da, bidaltzea polizia, adineko pertsona horiek jipoitzera. Benetan, benetan gaude hortan, benetan gaude zuntzitzen adineko etxe bat eraikitzeko antzeko belandele arteko etxe bat eta jipoitzen ditugu etorkizuneko erabiltzaileak. Nik uste dute, eta juntzaigula erabat eskutik, eta horrek adierazten da, ez dagoela gaitasuna akordioak egiteko. Eta justo esan gainera Erromoko egoera, porque igual beste sektore batzunatik esan esango, ez daude pres, baina Erromoko pertsona horiek daramate 10 urte esaten, goaz negozatzera, goaz hitz egitera, goaz pentsa, gu gara erabiltzaileak, ez dauka, oso harrigarria da. Baiz, gainera, kasutan ez, adineko ez hitzen dugunean ere, jende zaurgarriaz ere bagabiltzitza egiten. Bai, baina nik uste dut batzutan instituzioek kontrolatzen ez dutena, ez dute nahi. Eta askotan bizi izan dugu, hemen kukutzan, dinot, adibide pila bat hauz, eta gero, zelan erabiltzen den polizioa hainbat gauzak egitera, igual ez direnak beraien, edo gizarteak nahi ditugun lan esparruak, nik gogoratzen dut oraindik kaleratzeak direla eta, nola joaten den polizia eta nola suhiltzaileek esan zutela gu ez gaude pres honetan sartzeko. Hau ez da gure lana. Gu ez gatoz ona jendea beraien etxetatik ateratzera. Eta kasu honetan nik uste dut gauza, bera, hori da benetan beraien funtzioa, hori da guk gaineazke da gure polizia. Maitasun osoz esango dut. Guk ordaintzen dugu. Orduan, igual guzeo zer daukagu esateko hau ez dugu nahi. Udaltzaingoak azken finean dira, ez dakit nola esan, suposatzen da, hurbilenak direnak, batzutan ikusten ditugu meekin batera eskolaren irteeran, ezkeni horretaz pentsatzen dut. Horregatik esaten dutenean pistola eramango dutela, egiten du nire burua, ez? Nola da posible. Joango zara benetan hori eskolako atarritara pistola batekin umei zaintzera. Egiten zait oso gogorra. Eta batez ere betikoa. Dira udal zerbitzuak. Guk ordaintzen ditugunak. Guk zeo zer esateko eskubidea eduki beharko genuke. Eta ez daukagu. Zertarako erabiltzen den polizia, zertarako erabiltzen den gaur egungo osasungintzan dauzen zerbitzua, zertaz inbertitzen da eta zertaz ez. Hor aurrekontuak, nik uste dut berak komentatu duena, bere adierazpenak egiterakoan hori aurrekontuetan ipintzen dana markatuko ditu urrengo 4 urteko programazioa, eta dinot, ni hau esaten dut nire gaia delako, guk esartu ditugun alegazio guztiak bertan bera gelditu dira. Eta izan dira oso ezberdinak. Nik uste dute jendea entzuna izan beharko garela, eta olako gauzak ez gertatzeko. Karo, ez baina alakoetan ikusten duzu agian ez aurrekontua bideratzen dela horretara, eta ez beste, lehen aipatitun beste hainbat arazo baudela. Eta bukatzeko beste gai bati helduta, ez? Iara urre heldu aldi ez egon, baina ez, azken egunotako albista ere bada, eta hau da, Gipuzkoako Foru Aldundiak seme kutxunaren tituloa kendu diola Frankori hau 57 urte geroago iritsi da. Bazen garaia, alde batetik bazen garaia,
albiztena agertzen da, oza, harrigarria, eta horrekin nik uste ere adierazten duela asko, orain arte, esparrun eta memoria historikoan, zelan eskasa egin dugun, esan nahi dut. Porque orain 2023an egotea Frankori tituluak kentzen, itzen zait, ja pasatu direla urte batzuk orduan. Ez dute ikasteko ere bai dela, ez gaudela egiten, etxeko lanak daudela egin barik, momentu honetan. Bai, eta gainera, hori egin da, baina hainbat kale dauze ez dakit zeinen izenean, hainbat busto dauze ez dakit noren izenean, oza, dinot, lana egiteko bada oraindik, ez? Ordan bai, bazen garaia, baina ea abiadura hartzen duten, ez? Honen ostean, en plan de, bueno, beste guztia aldatzera. Baina ez, geldituko da, como... Bueno, ez ikusi beharko dugu honek eragiten duen beste paper batzutan jendea errebisatzen aste utzi behar dugula hemen solasaldia eskerrik asko, bioi gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu.